Sexua. Zer da sexua? Zeinen artean gertatzen da sexua? Non, noiz eta zergatik praktikatzen dugu sexua? Egia da gazteek pornografiaren eskutik izaten dutela sexuarekin lehenbiziko harremana. Bai, egia da, 13 urterekin hasten dira pornografia kontsumitzen eta hor hasten da euren heziketa sexuala. Ezurraragizko lehen sexu harremana, lehen aldi hori, 16 urterekin gertatzen da bataz beste Euskal Herriko gazteen artean. Datuen arabera, gazteek 3 urte ematen dituzte fikziozko sexua kontsumitzen, errealitatezko sexua probatzen duten arte. Beraz, errealitatea eta fikzioa bereizten badakite. Hori zuzenean, beraiei galdetuko diegu. Ekintza bezain garrantzitsua delako hitza. Mingaina dantzatzeaz gain, Euskal Herritarrok aspalditik arina-arina dantzatzen diogu elkarri. Ez aurreskua eta ez fandangoa. Arina-arina. Izan ere, txortan hitza ingelesezko short time hitzetatik omen dator. Xortan, xortan, txortan, arinarin? Tarteka, horren arin egiten dugu txortan, hau da, xortaimean, harreman heterosexualetan desorekak gertatzen direla. Esate baterako, inkesta baten arabera, 4 emakumeetatik 3 ez dut orgasmoa lortzen. Hau da, bakar batek lortzen du. Gizonezkoen kasuan, aldiz, 4tik bakarra da orgasmo gabe geratzen dena. Urrengo hamarkadetan, sexu jostailuak egongo omen dira etxe guztietan. Orgasmo arrakalarekin lotura zuzena aldauka joera berriak, gaur, sexua. Tabiar zer. Bene, baina, a ber, ikutzen zenuten elkar, hau da, bezarkada bat, eman, pentsa bere, pentsa bere bezarkada bat. 11-12 urterekin izan nuen gogoratzen dudan lehenengo orgasmoa. Eta atean nintzen oetik korrika, eta nire ama, eta nire izabaren gana joan nintzen, eta esan nien, ospitalera joan behar geha, eta zergatik joan behar geha ospitalera, eta esan nien, burmuina deskonektatu zaidalako. Nik esaren net. Le comito a la polla, se corrió en no sé qué hizo, ese guinu, no sé para qué, no sé, ahorreko pertsona dago, como, joder, baina ez ezazen ari du. Zer da, mambo. Gazatiz baien bat bodukua, pero es como la versión Pokémon evolucionada. Sucionador de clitoris. O sea... Nik ikusten ez izpilu, eta zaten de tondo, ondo, ondo, ipur dia pizkanaka, ba, su ritmo, como quiere. Baina titiak, guai. Titiak, guai. Perfecto. Kukitu nahi? Vale. Pues ondo. Nik ez dizut eskeniko, eh? Vale, ez da ez. Non egiten zaizu errezagoa edo erakargarriagoa ligatzea? Nik beti esaten dut, gauza guetarako beti dela errezagoa Miranda de Ebrotik bera. Bai, orduan, turismo erotikoa, bueno, ba, batzuetan gomendagarri izaten da. Ni ez nago gimnasioan ligatzeko moduan. Horea, no? Vale. Hemen dika? Atera. Euskat lesionatu, eta gora. Azala. Azalak batze gaitu gure plazerrean eta gure desioetan. Txakoli bat, bezen. Lagunekin geratzen zarenean, normalean, gauza pila bat kontatzen dizkiozu elkarri, eta hau da, aitzoleta biok egiten duguna, askotan. Gaur, apur bat ezberdin izango da, kamera bat jarriko dugulako aurrean, baina pentsatzen dut, momenturen batean astuko garela kamera horrekin. Eskerrik asko. Kaixo! Zelan! A ber, zaiza daten. Nik txakolia, zuk zagardoa, eh? Venga, nik zagardotxo bat. Nola da, kiztun, eta, jango dugu zuz, eh? Eta pintxismoa. Nik gamba. Ba, nik kalamara aldatzeko. Bai. Lanetik eta okupauta beti. Ba, bueno, bai. Azken urte hauetan, bai. Bai, bai. Baina jatea beti plazerra. Bueno, beti ez da izan plazerra, eh? Ez. Nare kasuan, txikitan adibidez, oso gutxi jaten nuen. Bai. Eta kosta egiten zitzaidan. Zergatik? Ba, beti no kantripako mina.
jaten nuen, baina oso oso, oso gutxi. Izan ez beti norbait oso oso argala izan dena, eta jatearen plazerra deskubritu nuen... Itzole, baina bazan gorputzarekiko zeo zer? Garai hartan ez nuke esango remeste zenik gorputzarekiko gaizki egon bat. Esango nuke gehiago zela hori, ba, besteen ikusezintasun horren ondorio edo somatizazio bat. Eta nik behin baino gehiagotan ere esan izan nahiz, ez? Osa, zeira batean adibidez etxean esan nuen, ba, neska nintzela, baino gero nola esaten ziaten ezetz, ba, bitirinan eukalako, bardoan hasi nintzen ere hizkuntza aldatzen, ez? Orduan, adibidez, ikastolan behin edo behin, agian tutoreren bati esan nion, neska nahi nuela izan, ez? Gaur egun ez duke horrela esango, baina momentu horretan hori esaten nion, nik uste hori garai hartan ulerte zina zela, ez? Aitzole, zuk beti gozatu duzu hondartzaz? Ez. Nik urte asko pasa ditut hondartzara joan gabe. 15 urte nituenetik, 21-22 urte nituen erarte, nire oso argazki gutxi daude. Eta gero nera bezerora iristen joan nintzenean, eta egia da, ba, hori. Azkenean gorputzak sexuatzen joaten dira, ez? Nera bezaroan aldaketa handia gertatzen dira. Eta ni nire pubertaroa beranduago iritsi zen, baino gero egia da, ba, gehatu nintzela pixka bat, esango genuke entierra da nadie batean bezala, ez? Mm-hmm. Eta nera bezaroan ez gorputza bakarrik, baizik eta jarrerak ere bai, eta ligoteoa, eta beste sexuarekiko jarrerak, ba, ja nabarmentzen eta aldatzen joaten dira, ez? Eta ni oso arrotz sentitzen nintzen horretan, ba, aurretik, ba, meloi bat konpondu gabe nukalako. Nera bezaroan suposatzen da dela, ez? Egiten dugunean estanda hori, sexura bidean edo. Nola izan zen zurea? 11-12 urterekin izan nuen gogoratzen dudan lehenengo orgasmoa. Eta atean nintzen oetik korrika, eta nire ama, eta nire izebaren gana joan nintzen, eta esan nien, ospitalera joan behar geha, eta zergatik joan behar geha ospitalera, eta esan nien, burmuina deskonektatu zaidalako. Gailurrera heltzeko bitarteko bidea batzutan gozoago eta hobeto izaten da. La vida y amores que nunca pueden olvidarse. Imborrable momento que siempre guarda corazón. Porque aquello que un día no hizo temblar de alegría. Es mentira que hoy pueda mirarse con un nuevo amor. Txikiak ginenean, eskola amaitu ostean amamaren etxera joaten ginen etxerako lanak egitera. Eta gogoan daukat behin, liburuak ireki eta mamak galdetu zidala. Bueno, eta gaur zer ikasi dugu. Ugalketa aparatua azaltzea egokitu zitzaion. Gaur egun pentsatzen dut eta kuriosoa egiten zait. Horregaitik, ia esan apur bat emozionatuta nator benerekin hitz egitera. Bene! Opa! Kaixo! Hola! Ondo etorrian, bai. Eskerrikaz. Noiz ezagutu zenuen zuk zure gizona? Gu joan ginen, iraiztak eta neu, Divina Pastora Areetako kolegiora hasi ginen. Eta jakina, kolegiora joan eta etorri egiteko trena erabiltzen genuen. Eta tren horretan ibiltzen ginen ez Opelozarra bakarri beste herri batzuetako be bai, eta nire gizona zan Plentzikoa. Trenak 4 bagoi zituen. Bai. Eta baiguan bagoi bat, apropos, alegreagoa zana. Erdiko bagoia. Eta hori zergatik? Zergatik, ba, gaztedi guztiara joten ginelako. Ah, bai. Claro, hor gurutzatzen zineten atean, edo ikusten zineten, eta elkarri agurtzeana
Nahiz eta ezagutu bez? Egunero, tropez egiten genduen, eta ba, egunon, eta hola, eta denporeaz, eta lehenengotan lotzales, baina baditzu eta irribarrea, eta, bueno, hola nalkarrezetu genduen. Normalean berbarik eta eskendun askorik egiten, baina, ba, igual, bultzeka da emote, mazion tonto, edo tontokeriren bat esango genduen, baina, ostantzean, begiratu eta hola, eta urban asko gehiago eskendun esaten. Ondino ez dakigu zelan daukan izena? Juan eukan izena, bai. Zergatik gustatzen zitzaizun Juan? Ba, ez da egin izi haitik, guapo abe bazan, bazan unakotxu bazan, baina ganera, ez da egin mutilona itxura edo, berapebe egiratuko eban behar bada, ez da egin izi haitik, baina, haixe guztate jaten. Da, hasi ginen plentzira joten, baina suerte txarraukin aban, baltziun egiten genuen, baina nire Joanek, ez eban dantzarik egiten, esan etortzen dantzak. Orduan, ba, esan okazino handian dirik egoten, baina, normalean, bera, ibiltzen zan, ba, besteren bateaz edo bera bakarri, baina besteren bateaz, igual lagunen bateaz, astiller hori bueltak emoten. Orduan, berak bueltak alde batera emoten bazituen, nik bestera emoten dituen tropez egiteko. Gurutzatzeko, begiratzeko. Guri irakatzi oskuen mutilien altzatik ez dela ibili behar. Baina inok ez oskun esan aurrean esparateko. Orduan, nina aurrean paraten nintzen eta tropez egiten genuen. Eta behin, ja, banituen, 18 urte nituen, eta Olantxe, gaztileruan ibili dantzan, gabon ingurua zan, otza egiten eban, eta etorri ginen ez da sinorantza, gau ez, ez da sinorantza eta kuadrilean, neskak eta mutilak. Eta unekada baten alkarrikusi barigen gozan, eta esan eustan, haizu, alumno modu nabegaten asinaz, osea, praktikak egiten. Eta idazten badotzut, erantzun badoztezu, eta, bai, bai, ez esan otzon, nik idazten dozten duztiari erantzuten dozot. Hain izen zan, posa handia, gau haretan lori pezina banegin, posaren posez, 18 urtekoa nintzen, 19 bera. Eta gure lehenengo urte bi baino gehiago izan ziren, gure hartu emuna izan zan, kartaz. Sexuari buruz hitz egitea asko gustatzen zait, eta gauza bat da normalizatu behar duguna. Guztioi gustatzen zaigu sexua. Normalizatu. Una mordidita de tu boquita, tus labios, mis dientes, bocado crujiente, rico pastel. Fuego en tus pupilas, tu cuerpo destila tequila y miel. Si Dios puso la manzana fue para morder. Ziurrenik betiko kontua izan da pentsatzea gimnazioan ligatu daitekela, baina ni azken aldian asko entzuten ari naiz hau. Egia esan, ez daukat esperientzia hundirik, baina oraintxe bertan elkartuko naiz Enekorekin, ea zerbait irakasten didan. Una mordidita, una mordidita, una mordidita, de tu boquita. Una mordidita, una mordidita, una mordidita, de tu boquita. Bago da gimnasio bat? Bago da gimnasio bat. Hala, suerte. Aldatzen dugu, eh? Oain txena dut. Ego arte. Venga. Bago da gimnasio bat? Hala. Ja, prest. Nik baizu? Nik bebaiz. Zene, nola ikusten dezu? Ni apur bat beldurtuta nago egia, zan, eh? Baina, baina, berotxe da pixka bat, eh? Heniko, astean zenbatetan etortzen zara gimnasiora? Ba, normalean, asteletikan, ostiralera. Egunero? Egunero, minimo ordu bat. Baina, zuri gimnasioa zer da gustatzen zaizuna? Ba, nire mala ostea ustea hemen, eta gero ateratzea eta parregitea. Baina, gimnasiora esatoz, bai. Gustatzen zaizulako gorputza lantzea. Bai, zuretzat importantea delako gorputza. Bai, eta salud mental, erabiltzen dut ere bai onde goteko buruz. Baina bai, da lantzea pixka bat fizikoki, nik ikusten naiz izpiluen, eta zaten dut ondo, ipur dia pixkanaka, ba, su ritmo, como quiere. Baina titiak, guai. Titiak, buah, perfecto. Ekatzeko modu guak, ez? Vale. Eso es ondo. Nik ez dizut eskeniko, eh? Vale, eta ez zer. Eta gimnasioan zelan ibiltzen zarete, jendearekin eta? Nik ikusten dut, sobre todo lo de la pelea de los machitos. Oan neska bat ikusten dut, eta eskenik ikusten dut. Tipoak neskei begira geratzen direla. Vale, vale. Bueno, a ver, al revés ere bai pasatzen da, eh? Eta mutilak mutilekin ere gertatzen da hori? Bai, baina igual gimnasionetan ez. Beste batzutan bai, osea ikusten dut, eh? Beste gimnasio bat batean banago ez zait importa. Vale.
pasatu zait, bai pasatu zait. Pasatu zaitu beste gimnazio bat zuen ligatzean. Bai, Madrilen edo Barcelonan edo... Eta zergatik hemen ez da bai? Donostin gaudelako, nire iria delako, nik honea segitu nahi bet, etortzen entrenatzea. Bai, baina Madrilen eta Barcelonan bai gertatu zaizu. Zergatik ez handa zupuz? Horren osa normala da. Asko gertatzen darako. Ba, daude kodeak eneko. Baina dia tabernako kodeak bezala. A ber, kodeak, eske ja, komplizitatea ikusten da. Pertsona... Baina dian ezberdina da, ez? Ze jai batean zaudenean, ematen claro. Dagian persona batekin hitz egin dezakezula nola bait, ze oso sortu daitekela, eta hemen aldiz, gorputzean zaude zentratuta. Hori da, hori da. Osa, nik ezke oso disiplinatua naiz, eta etortzen naiz hori egitea. Da, jendea hemen igual, danama iru edo lau ordu, baina ikusten dezu hitz egiten guztiekin. Relaciones RPP, públicas. Hori da, RPP. Venga. Jarri, men? Ba, kendu hori zen, igual izer ditan jarriko zean. Ni ez nago gimnasioan ligatzeko moduan. Diego Pustaba? Pentsatzen un metal ez dago zela zein, ma? Bale? Hore da, no? Bale? Hemen dikan? Atera. Euskat lesionatu, agora. Hemen goetikan atzera. Lesionatu pizko bat? Oi, ama. Amortiguatzeko, hore da. Terapia mi fa. Noiz hasi zinen desira sentitzen, besteekiko? Ni pentsatzen nuen, bestek ni ezin dutela desiratuko. Ezin dutela ikusiko sekula. Ez, eta ikuste zorren ondorioz ni dutela desiratuko. Eta noiz ikusi zintuzten, estreñakoz? Nik udaretan egiten nuen familiko gasolindegi batean lana. Eta hasitzen etortzen tipo bat, eta beti nahi zuen nik gasolina botatzea. Orduan, niretzako ezen ulergarria norbaitek ni horrela gustoko izatea. Eta orduan nik ere bai neukan bildurra, ba nola ikusten ninduen, osea, ea bera, gehia zen eta orduan ni ikusten ninduen gizonezko bat bezala edo emakumezko bat bezala, baina tipo horrek ni desiatu egiten ninduen. Eta horregatikan, ba, bueno, gero, ba, hausnartzen honen inguruan, ba, baita ere nik uste argi eta garbitzu behar dela, denok dauzkagula edukitzak egula fanak, denok, eta denok garela desiragarri beste norbaitentzako. Noiz izan zenuen, estreinakoz, edo zure lehenengo harreman sexuala, noiz izan zen? Gutxi gora bera, 22 urterekin. Eta pixkat komplikatu izan zen, ze, klaro, ba, sentitu nintzen behartua, ba, ematera azalpen batzuk, ba, gainontzeko kezituztenak eman behar, ez? Orduan, hor bai gertatzen da, zerbait nahiko esanguratsua dena, eta da, norbaitek agian, ba, nabaritu dezakeda da, asko desiratzen nahuela. Bai. Baina nik informazioa hori eman ostean, segundutara oso erreakzio, oso kontrako erreakzio potentea egon daitekela, ez? Hau da, ba, ni adibidez taberna batean norbaitekin balimanago ligatzen, eta norbait hori etortzen balimazait, eta iristen balimada momentu batera, noen agian topaketa erotiko hori izateko tartea egongo den, ba, nik bai esaten dut badazpada ze genital dauzkada. Osa, ez dut esaten trans naizela, bai. Horrelako hitz horiek esetut erabiltzen, ze trans jendeak ulertu dezake, edo travestia, travestitua dagoen gizon bat, edo prostituta, edo kobratu egingo dio dela, osa, bai. Hori esan dudanean, izan duda beti desastre bat. Nik zuzenan esaten dut, eta argi eta garbi usten dut, naiz neska bat, eta zakila daukat. Horren aurrean, gertatu daiteke norbaitek ni errefuxatzea, bai, gertatu daiteke, gertatu izan da, eta errefuxatze horren kudeaketa ere nik uste dut ba, ikasi behar dela egiten, eta nik pixkanaka ba, ikasi dudala egiten, ez? Bene, baina, a ber, ikutzen zenuten elkar, hau da, besarkada bat eman, pentsa bere besarkada bat.
mosorik eta besarkadari pentsabez. Behar bada, kartatan eta bai, ba, azkenean, igual, berak un abrazo eta papas un abrazo, bale. Baina benetako erik, ez, pentsaberez, ez. Gehien ez be, alkarreri eskua emotea edo egingo nuen, bai, asko gehiago ez. Urte bi eta ba, baino, ba, ie urte bi txerdi be, bai, alkarreri konfiantzasko, ba, mosu bat edo besarkada bat emoteko. Eta noiz heldu zan hori? Bre, ba, egun batean. Egun batean heldu zan, eta ba, uste barik gogoa bio, genkan dute barik, eta egunen batean heldu zan, eta akitu. Gogoan deko zu nola izan zan? Bai, badeko, bai, hori ez dutzu kontako. Vale. Hori larrekoa da. Eta zu zelan sentitu zinen momentu horretan ilusinoa edo? Posik, bai, posik, eta berabe, bai, osea, oso posik. Gauza bat esango txuet. Gauzak, astiro egiten badira, ni pentsaten do gauzak egiteko, gailurrak baino, bidea bera batzutan ederragoa izaten da. Alkarreri eskue emotea, alkarreri errimatzea, ez da inek. Baina gero ba hori, heltzen da, konfiantza pizkanaka, pizkanaka. Amarekin hitz egiten zenuen? Gauza askori buru ozi, egiten genuen gauza bateri izenezik. Zez hori buruz esan egiten gure amaz. Baina gure amak esaten eban, ez olako konbertsazio horik ez atara motza da. Gauza motzak, horrek gauza motza tire. Itxusia dana. Eta punto horrak abaten zan. Orduan amaz eskendu neukitzen konfiantzarik. Zezo kontuetan berba gitxi egiten duen danok, eh? Bai ez etxeko kasbakarriko zantzean, bai, amabi, amairu, amala urteaz eta. Egina, ja, neska baloratu egiten ginen. Eta, baina, berbari peskendun jakitzen, hau da, guk eskendun jakitzen, daukagunen edukiko dugunen edo izango danen, izenik peskankan. Da, esana da, euskeraz esana da, izenik ez dekona ez da existitzen, ez da? Eta, ogoratzen ez, kapilako eskilera kanpon baratzera emoten egin, da, errekero da, antxe esarritxe gure kontuak eta zen, eta, zi, hain no me encuentro bien, porque me ha venido Rosi. Eta hori zan hilerokoa? Rosi, osea, kursi batzun espresiñoa zan. Kursi batzun espresiñoa. Baina, Rosi zan, eta ba, Rosi, me ha venido Rosi. Eta hori zuen artean hitz egiten zenuten. Artean. Bai hori, geuri artean. Eta, baina zuri amak azaldu hori zer zan, zetarako zan, olakorik ideari bez. Eta nik gogoratzen az, esate baterako, 8 urtean itxuelari, ume bat ekarko dozkuela esate gezkuen. Ume txuan, nebatxu bat edo, aiztatxu bat edo, etorriko da. Guretzat, ordu gertzen niko, idea urrun bat aukat, umeak medikuak ekartzen zituela. Hori idea daukat. Eta antxe, Elizitari, Elizin lenguzineri esan otzon. Eta ze itxik ez dire umeak jaioten, txalak jaioten dire moduan. Nire logikan medikuak ekartea baino, medikuak berana bazitzuen partida bat. Medikuak ekartea baino, logikoa gozan, bat txalan moduan jaiotea. Nahi nuke jakin zure lehenengo aldia nolakoa izan zen edo zure prozesua nolakoa izan den. Nik uste ez dakit, 16 edo 17 urterekin udaran hori izan zen nire lehendabiziko kontaktua sexuarekin, bueno, kontaktua igual zan pixkat leheno, baina izan zen neskekin, eta gero 19 urtekin, 2 urte edo 3 pasata, mutilekin. Baina nik ez nekin mutilekin harremanak izatea gustatuko litzaidake. Ez zaizun pasatu burutik ere ez? Ez. Bueno, pentsatzen duen, haber, zuk zakil bat jaten, eta nazkagarria iruditzen zitzaidan. Orain ez. Ez marabilloso. Baina leheno bai. Ez, osea, ez nun imaginatzen ere burua hor egotia, no. Orduan nola gertatu zen? Ba, egin zidaten agur bat bialtzen diote mendikan, pertsona hori, mila esker, benetan, eskertzen diot, begiak ireki dizkiet ez, eta perfil bat, faltsu bat egin zidaten Grinderren. Delitu bat. Bai, nire argazkiak hartu zizkiaten. Ta idatzi zidaten Instagrametik mutiko batek ez nuena ezagutzen. Idatzi zizun mutil batek Instagrametik Grinderren ikusi zintuelako. Hori da, abisatzen. Abisatzen, baina ez zuena zurekin ligatu nahi. Hori da. Eta ikusi zaitut. Bueno, a ber, ligature bai. Ta nik jarri nintzen begiratzen interneten zer zan Grinderra, ta perfila izan zen, como joder. Ezen nuen aplikazioa esan duten ere. Grinderra, madre mia, que ba. Ta hortik, erantzun nion,
lehen da bizikoari, eta hitz egiten hasi nintzen berarekin, tal, eta nik ez dakat problemaik oso pertsona irekia naiz, eta bai. Ez nun problemaik euki edo zeinekin geratzeko, plan bat egiteko, hortu egin genuen plan bat, zan mendira jutea, bainatzea, udaran, eta nosik, ez zan ezer gertatu, gaina nik negoen en plan de, zukor, nik hemen, ez ukitu, por si acaso, me va a entrar la homosexualidad por las venas, sabes? Junginan bere txera, arratsalean. Pelikula bat ikustera, pelikula bat ikustetik, edatu nintzen afaltzera, eta afaltzetik, logitera. Odean geunden, eta hitz egiten, osea, konbertsazio asko geunden, eta hitzale egin ditun argiak, ja, lotara goaz, isiltzen geha, alde batera, mugitzen zapizka bat, alonseke, eta bukatu genuen begira, no, digamos, ikusi gabe, baina aurrez, begira. Aurrez, aurrez. Bai, eta bukatu zuen bere eskua, enbla, mugitzen da, hemen, horrela. Eta nahi ja, zakila horrela nekan, situazio hori nik esaten nun, que está pasando, que está pasando, que está pasando, eta bera, hain mantxo ikusi nun, que cogí, le destapé y le comí la polla. Hala. Eta ez nun disfrutatu. Zergatik uste duzu, ez zenuela disfrutatu? Urduri eta nazka, mix. Nazka sentitzen zen? Bai, nik tripako minak nezkan gero. Bostaldiz gehiago, euki genitun seksu harremanak. Bai. Baina, zigarren arte, ez nion musurik eman. Zeintzuk izan dira bidean topatu dituzun tabuak. Zure, ba, zure arresi propioak eta inguruan ere jaso dituzuen. Ba, nik adibidez, hasi nintzanean mutilekin, udara guztian egon nintzen mutile honekin, hasi nintzen beste mutilekin, eta bi urte pasata, izan zen lehen momentua, nire uzkia ukitu zutenen. Gainera keinua egiten duzu, eta da, claro. Itxita. No, no, claro, horrela, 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 horrela. Grinden instalatu nuen, sexu erraza ikusi nun, gero, oza, esan nuen eneko frena. Zergatik paratu zenuen ritmoa? Zergatik jaitsi zenuen velozidadea grinderra? Zen gehiagi, gehiagi, sexu gehiagi eukin nun, egun gutxitan. Oza, egun batean igual hiru mutil ezberdinekin geratu nintzen. Baina zer mugitzen zintuen hortara? Sexu erraza, morbo, gustoa, oso sexuala naiz. Baina... Momentu horretan, naiz eta sexu harreman asko izan, egunean zeharretan alakoa, bai. Elduzan momentu bat, non utzi zenion hori egiteari. Mutil batekin geratu nintzen, esan zidala dutxara juteko mesedez, esan como un garbitu, bai. Eta etorri eta nik dutxan, pentsatzen de, ke necesidad tienes? Eta hori izan, el punto de inflexión, eta esan nun, ya está. Zuk harreman sexualetaz disfrutatzen duzu? Bai, gozatzen dut, gaina gozatzen dut nire gorputz guztiaz, bestearen usten didan arte gorputz guztiaz ere bai. Ni adibidez, ez naiz, zait, bat ere, interesatzen koitoa, sarketa edo kontu guzti horiek. Baina gorputzen dauden atalak, zakit, gorputzen daukagun, organurik, seksuaturik handiena, jenezkok esango dut, da burmuina ez dira genitalak, pues ez, ez da ere, dira, da azala. Eta azala daukagu gorputz osoan, eta gorputz osoa berez gozagarria izateko eta plazerra jasotzeko diseinatua da gor. Balda bebai zure gorputza fetitxe bat bezala erabiltzea, gertatu alzaizu horrelakorik idealizatu zaituenik? Gertatu izan da hori? Bai, gertatu izan da. Gertatu zait norbaitek niganako interes berezia izatea ezagian ni naizelako, ze bost minutu lehenago etzeukan interesi, baina norbaitek esan diola zakit, eta orduan eksotikoa den zerbait bilatzearen kontu horretan gertatu izan zaidan, bai, eta baita ere gertatu zaidana da zuzenan dirua ere eskaini izan dira dela nerekin oheratzeagatik. Nola zibilatzen bai. Dituzu gauza horiek? A ber, niretzako iraingarria zen norbaitek neri dirua eskaintzea, edo norbaitek ni fetitxizatzea. Deno dauzkagu, pekuliaridade erotikoak. Aitzoleta, enroiatzera heldu alizateko, ligatu behar da, lehenengo? Bai. Bai. Non egiten zaizu errezagoa edo erakargarriagoa ligatzea? A ber, errezagoa, esango genuke, agian, tramite eta azalpen gutxiago mehan behar diren lekua, ba, agian sare sozialak dira. Bueno, por cierto, Tinderrek
nire profila ezabatu egin du, jartzen duenlako nintzela neska bat eta sakila neukara, eta sakila dirudian ez ezin da jarri Tinderren, eta orduan orain daukat jarritan naizela princesa con sorpresa, baina... Ulertu dezala nahi duenak. Baina ulertu dezala nahi duenak, hori da. Baina orokorren azalpen hori eman, eta galetzen bali madiezu irakurri dezu bio, eta esate izute baietz, ba hor ja ez dago azalpen guzti hori eman beharrik, ez? Uh-huh. Orduan, hor zentzu batean erreza izan daiteke. Eta gero bestela non da erreza? Ba, nik beti esaten dut gauza guetarako beti dela errezagoa Miranda de Ebrotik bera. Bai, orduan, turismo erotikoa, bueno, ba, batzuetan gomendagarria izaten da. Zetan, hemen egunero. Hemen egunero, bai. Bai, eta hemen daukagu ba, udal batza aretoa, pleno aretoa. Zuk zure buruarekin gaur egun oso eroso zaude. Zaren horrekin eta daukasun gorputz horrekin. Bai. Baina mundu guztia zure egoeran ez dago eroso. Jende askok pentsatzen du transexualitate egoerak zerikusia daukatela hormonekin edo kirurgiekin, baina benetan transexualitate egoerak zerikusia daukatena da izan gehala pertsonak egin batean, edo gure bizitzaren momentu batera arte, nor garen ikusi gaituztenak. Eta hormonak eta kirurgiak aukerak dira, baina ez ditu zergatik mundu guztiak aukera horiek egin behar, ez? Ez daukazu zertan zure gorputza aldatu, onartu dezakezu dan bezalakoa. Ez daukazu zertan zure gorputza aldatu, eta nik nire esperientza ikusita, pertsonalki, nik pentsatzen nuen 18 urte nituenean nire gorputza goitik bera aldatuko nuela, baina egia da, besteen desioaren eta besteen onarperaren bitartez ere bai, ba, nire gorputza onartzen joan naiz, ikustat gure gorputza den bestelakoa maitatzen ikasteko eta belaunaldi berriei ikusi eta ikastarazteko, oraindik gauza asko egin behar ditugula. Orain harremanei dagozkionez, azalari, plazerrari dagokionez, zer nahi duz orain probatu? Hemen nahi duenak probadezala nahi duena, ez dago inungo beharrik ezer probatzeko, modernoak garela zakite erakusteko, zen ikustet modernitatea datzala, bueno, ba, norberak bere burua errespetatzean, eta bestei jakinaraztean ba, zer gustatuko litzaioken, zer nahi duen, eta zer ez duen nahi, ez? Nik uste hori dela benetan moderno izatea. Kostatzen zaigu sexua hitz egitea? Gehien bat nik uste dut baiez. Nik esaten dut. Le comí toda la polla. Se corrió en no sé qué hizo, es de Guinness, no sé cuál es. Aurreko pertsona dago, como... Joder, baina ez esaten nahi du. Baina nik uste dut guztiei gustatzen zaigula. Solo que hai dago jendeari inkomodatze diola. Edo ze, nik uste dut hola da. Eta zer egiten duzu jende horrekin hitz egiten duzunean? Ba, berdin. Eta normalizatu, ze normalizatzea da. Baina nik kontatzen dut horrela serioki. Bai. Eta orain zu bezala horrela zaude, baina eski igual bestea dago, como... Zare sozialak nolakoak dira? Ligatzeko. Doble cara, doble filo. Zergatik? Zezuk zure Instagramean bai. Nahikoa erakusten duzu gorputza. Bai, baina doble filo hori da, que ikusten duzu perfil batzuk argazki batzukin, edo bideo batzukin. Bai. Eta gero ailegatzen zera pertsona, eta dana da zen da. Altuera, usaina. Eta orain, konkisen atera naizela, ja, da como... Hombre, el konkis, hombre, no seke... A ber, honea sartzen naiz, akil bat jateko. Ez konkiseko merituak esateko. Ja. Yeah. Eta gero grinderren dago denetarik. Denetarik da, que nik nire mutil laguna ezagutu nun grinderretikan. Eta hiru urte egon ginean. Mhm. Eta oso no. Eta orain ze puntutan zaude? Orain nago puntu baten, ez dut bilatzen ezertxorez, ez dut esango bikote bat behar dut, zen ez dut behar, ez naiz itxiko,
Osa, ezagutzen, azte manez ezagutzen pertsona bat, eta gustatzen zait, ikusten dudana, bizitzen dudana, edamango naiz hor como las olas del mar. Eta bai nahi dudana, o gustatuko litzaidakena, zan pertsona irekia, agero, seksuari buruz hitz egiten, versatil, en sentido de utzi experimentatzen, ukitzen, relaxatu, no sé, ez, no, hori, baina eske hori badakit nik, puntu horretara llegatzeko, lehenago utziko, eske ja konturatzen naiz, ze pertsona mota den. Eneko egiten baldin baduzu atzera begirako minimo bat, ez? Zure bizitza urte hauetan zenbat aldatu den, kontu sexualei dagokion, ez? Bai. Zer da sortzen zaizuna, zelan sentitzen zara horrekiko? Ai, maravilla. O sea, esango nuke maravilloso. Muy satisfecho conmigo mismo, eta jende, egon naizen jendearekin, mi esker, benetan, o sea, eskerrak eman, zen asko ikasi dut. Sexu ona izan deten pertsonakin, eta sexu txarra, eh? Eta gainean nere gustuak, ja, aurkitu dituz. Bueno, baina gaur egun experimentatzeko aukera ikaragarriak daude, ez? Bai, no, moda asko dago. Con juguetes, ya nabil juguetes. Bueno, dauz polazak, dauz polazako daude. Morbo, nere gustatzen zaitasko morbo. El morbo de egon edo zin lekutan, eta, bena, vale, vamos. Kimika ya badago, eta euki badago ditu garremana, no seke. Bakarrikan, gauzekin hitz egiten, tu ya te podrías poner cachonda, yo me pondría cachondo, gauden hemen, como, para, hori, neri asko gustatzen zait, eta ya juten zea etxera, eta da, como, pum. Eskerrik asko, eneko? Ez da, zer. Gora sexua. Bai, gora sexua. Txokolate hartzen dut, zeren el sustituto del sexo es el txokolate. Gogoratzen az behin, ejercicios espirituales. Elisan egiten zan hori. Elisan egiten zan, abade gazteak etortzen ziren. Eta egiten euskuen berba, ba hori, ba, jaungoikoaren aginduak hartu eta ertzen jarraitzea, eta hor, ba, danetarik urtzen eman, eta hor, eta sano gustatzen jakunze, egunero edo entzuten eskenduzen erako aholkuak eta gauzak eta entzuten genduzen eta. Ba, komendadozku liburu bat erostea, liburu bat eukitea eta irakurtzea. Bida sexual sana, jakina danasan erderaz, eh? Gure harremana be erderazan orduan. Gero euskerara heldu ginen, bai orduan erderazan. Eta gogoratzen az, irakurtzen, bakarrik irakurtzen, eta gorritxu egiten nintzen, gauzak diren moduan eta euren izenakaz irakurtzean. Orduan, nire eskolarik importanteena hori ze izan zen, eskolarik importanteena. Aholkurik onenak eta argienak Elisatik etorri jakuzela, sexuari buruz. Bai, eh? Bai, bai. Aholkurik, hau da, esatea, jakizue gauzak zelan diren. Eta zelan erabilgarri diren. Esan Elisako liburu bat. Liburuz zientzia liburu bat zan. Orduan, azalpenak ematen zituen izenak, euren gauzan izenak, irudiak, eta gauzak holan dira. Baina kuriosua da esatea, Elisa edo abadeek irakatsita zala, ez, gehiena. Gure kasuan, bai. Monjak ez euskuen berbari pegiten horretaz. Amapes. Eta eskondu nintzen arte eukinaban esperientzia duztia, teorikoa izan zan, jo praktika, ba, norbera nahi zetena. Praktika ja beste dantza bat. Praktika hori da, ideala praktika da, ondo egiten bada. Horain gazte egin, irustez, gazte egin, harinegi, gauzak egin beharra dago. Harinegi egiten diren gauzak, askotan izan, ez danatan ez da izango, bai, gehienetan, ondorio nahiko kaltegarriak ekartzen deitxue. Esperientzi txarrak egoten dire hor. Esperientzia txarrak dinosu etxean gizorakin edo... Neskak aurduan geratzen zirelako... Eskondo aurretik. Ez egoan baliabiderik lotu ezeitzeko. Eta ignorantzia egoan, eta holga egiten zan. Eta orduan, ba, aurduan geratzen ziren neskak. Eta hori, ba, gure amantzat azkena hori izango zan. Bostala bat zituen, alargun gazte geratu zan ganera. Orduan, gure amantzat... Hori izango zen, da, disgusturik handiena. Horretaz gogorre egiten euskun. Bai, gogorre egiten euskun. Kontuz alako gauzak az, kontuz. Tabu asko inguruan, baina, bai. Naiz eta ez hitz egin gauzetaz mundu guztiak zekien,
nolakoak ziren gauzak. Bai. Eskenkien azan gauzapak utxari beran izena eta beran funtzioa ematen hori gero apurka-apurka ikisi gendun. Ez dut sekule, orduan behina baneuki eta orain bestekot damutasunik gure bizimodu bestua edo sarratu zalakoa. Amak esoskun aholkurik eta emoten, baina bizkorrak inen eta ba, entzuten gendune eta logikak eta erasuten dotzu eta ze arrisku dagoen eta badakizu zeganera amak eta isekoak eta usoko handrak eta berba begiten eben zarritzen pentsata guk ez dugula ulertzen, bai ulertzen gendun, hori be bai. Eta horanik, eta bueno, ba, bizitza horan izan zan, bizitza edar bat izan eban, bai, esperientzia edar bat izan eban bizitza. Elisak bikote gaztei sexuari buruzko zientzia liburuak banatzen zizkien garaitik gaur egun arte ez da inbeste denbora pasatu. Orduan, igandeetan ligatzen zuten erromerietan, gerora diskotekek eta txosnek hartu zioten horri lekukoa. Gaur egun ordea, sexua etxetik atera gabe praktikatzea erraza bezain ohikoa da. Errazegia, akaso? Pornografia, ligatzeko aplikazioak eta sexu jostailuak. Sexua praktikatzea, norbere esku egon izan da beti, baina gaur egun tresna eta baliabideen zerrenda luzea da. Esate baterako, unibertsitate ezagun batean egindako ikerketaren arabera, gazte askok bakarlana nahiago du. Alde batetik lehentasunen zerrenda potolotu eginda. Telefono mugikorrak, sare sozialak, ikasketak, telesaiak. Gainera, gazteak beranduago ateratzen dira gurasoen etxetik eta horrek egoera zaildu egiten du. Bestetik, komunikatzeko moduarekin ezin asmatuta, aurrez aurreko sexuak nagia edo pereza ematen diola aitortu dain batek. 2045erako, bost gaztetik batek sexu harremanak izango omen ditu aldiro-aldiro robot batekin. Eta ordurako, gizaki eta androiden arteko sexu harremanak ohikoak izango dira ikerlari eta zientzilari askoren ustez. Guk zuzenean, haiei galdetzea erabaki dugu. Ea zer kontatzen diguten sexuaren inguruan gonbidatu ditugun lau gazteek. Bueno, bakizuen un jarri bartzareten. Bai. Xola ire. Hola. Aupa. Ongetorriak, plazer bat, zuek hemen izatea. Berdin. Eskatuko dizuet, bi gauza eskatuko dizkizuet. Batetik, bertxotan egiten duen bezala, hasieran zuen burua aurkestea. Eta horren ondoren, bakoitzak esan dezala sexuarekin edo sexuaz pentsatzen duenean burura datorkiona. Sexuak dago gure bizitzan gu bizitzen hasi baino lehen, eta horretarako edo horregatik mugitzen gara bizitza osoan zehar. Niretzat sexua gaur egun, oraindik aurkikutza bat bezala ikusten dut, naiz eta emakume lesbiana izan, betianik izan ditut harremana gizonezkoekin, orduan gaur egun, ba, gustora egoteko inguru bat da niretzat sexua, en plan, ondo sentitzeko eta osasuntzu sentitzeko inguru bat da. Niretzat sexua, ba, konfiantzaz, komunikazioan bitartez eta erosotasunean, bai, plazerra emateko eta jasotzeko, ba, elementu garrantzitsua eta vitala da. Niretzako sexua da egoera bat edo erakusten duen askotan pertsona batek dituen tendentzia edo pertsona baten benetako izaera edo barruko hori. Jakiteko nolakoa izan behar duen, sexua eziketa sexuala jasotzen dugu. Edo jaso beharko genuke. Jaso beharko genuke, porque jaso... Gutxi jaso dugu. Eziketa sexuala baino, eziketa afektibo sexuala nik uste dut askoz garrantzitsuagoa da dela horrela ditzea. Osea, ze batera joan behar da. Non jantzo zen uten zuek eziketa sexuala? Unik uste, en plan, hau dela orokorra, gure lehenengo eziketa sexuala pornografia dela guztiontzat. Segura zen ukete? Guztiontzat dela. Osea, nik egia da, txikitan ja, kuriositatean ikan jakiteko aurrak nondikan zetozen, eta galdetu nion nire amari, eta justu genekan etxian liburu bat ezakitz aurrentzakola. Eta hori esplikatu zian, zertzen pixka txortan itea, ez dakiz zer. Aizuek eta pornografiaren inguruan,
noiz kontsumitzen hasi zineten eta zer hasi zineten kontsumitzen? Niko goratzen lehenengo aldi hori izan zala lagunek edo kuadrillakoak WhatsAppez bidalitako bideo bat, pornografia bideo bat, gizon baten eta emakumeen arteko erlazioak, gainez oso bideo nahiko violentua zan. Bueno, es que pornografia en sí antzerki bat da, dana. Hori obio, hori obio. O sea, creo que horren arazoa da gaur egun harreman sexual gehienak pornoarekin zerikusia daukate eta hori kriston arriskoa daukadela. O sea, gehien bilatzen den gaia pornografian bortzaketak dira. Azkenean nik ustut jakin behar dugula bereizten pornografia eta realitatea. Bueno, gauza bat da fikzioa nik montatzen duena buruan, baina gero errespetua egon behar da jende guztiarekiko bizitzako alor guztietan. Niri asko mozkiatzen zaidan didan gauza bat dela da dotu dugula makumearen seksualitatea edo plazerra minarekin. Onartuta daukagu sozietate plan moduan, gizarte moduan, onartuta daukagu emakumezkoek sufritu egin behar dugula lehenengo aldia. Bai, eske beti, berdela virginidad duele, eta niri pertsonalkitzian minik egin. Niri bai, baina, eta gehienezko egin bai, baina eske agian pentsatu behar duguna da, agian lehenengo aldia, oza, lehenengo harreman seksualak eukitzen dituzunean, agian ez da beharrezkoa penetraziorik egotea. Ez dakit, zuretzat mingarria izan zen zure lehenengo aldia? Ez. Fizikoki. Eta zuretzat seguraski ez. Eta emozionalki hori nola bizi duzuen? Hau da? Ni super jamal. Fatal, fatal. Hori ez, oza, momentu batzuetan harreman bat izaten ari zara, ez? Eta mina egiten dizuten nola bait, zelan zoaz etxera horrelako esperientzia bat bizi ondoren. Nik baditut modu asko ez etxezateko. Eta batzutan ez da beharrezkoa ez etxezatea. Eta batzutan beldurra edo presioa sentitu, o sea, sentitu dezakezu, eta geratu zaitezken plan hor, eta gian besteak pentsatu beharko luke, ostia, no está cómoda, baina ez dute pentsaten. Ez etxezatea, ez da bakarrik ez esatea. Ilargizuk nola bizi duzu horrelako esperientzia bat izatea? Bikotean zaudenean ere gertatzen da. Claro. Esaten dezu, bale, orain igual esaten dut ezetz, eta nik zeingo dut, osea, igual usten nau, badakazu beldurra esateko ez dut nahi, claro. Eta kasualidadea justo bikote heterosexual batean edo. Hau ez daitu, garo, eski hau ez daitu gertatu emakumezkoekin. Claro. Hortan, bazitzen duten plan diferentzia zerintasuna, en plan emakume batekin hau ez da gertatzen. Osea, ez zait gertatu, agian gertalike, baina ez zait gertatu. Ander, zure kasuan, konsentimenduaren kasua eta... Nik uste kasu hauetan askotan, hain barneratuta dakaula gizonezkoak harremanetan, erlazio seksualetan, gure plazerra lortu behar dugula, eta ez duela jartzen fokua ba, gure bikotekidean harremanean, bihatze dugula hori. Osea, guk hasi eta guk bukatu, eta askotan gizonak ez gara konturatzen. Nik uste... Ez zarete konturatzen edo ez zarete konturatu nahi? Kaldera hona da. Ez dakit, nik uste pentsatu nahi nuke, hasiera baten hain barneratu da gaula ez gala konturatzen, eta pentsatzeet, oa diez nik hola bizizan dut, urtiak aurrea junala, eta harreman desberdinak ugitzen junala, hori aldatzen jute zehala, eta azkenean zure harremanak askotan komunikazioan oinarritza dituzula. Maite dugun jendearekin oheratzen gara? Ez du zertan. Bai edo ez. Bai eta ez. Osea, azkenean adituzu euki erlazioak, osea, maite dezun pertsona batekin edo batean, txokese Tinderren edo gau batean ezagutzen dezun batekin. Bai, zaintza minimoak egon behar dira beti. Hori bai. Hori beti. Osea, zaintza minimoak dinoten plan, ez da maitasuna izan behar, ze egun batean ezagutzen duzu norbaiten la, jokese, la sonora, eta ez duzu maitatu behar pertsona hori harremanak izateko berarekin, baina bai, zaintza minimoak seksua en plan erosoa izateko. Eta urrengo egunean etxera juteko en plan eroso sentitzen. Eskotan entzute dugu ez, erlazio esporadikotan ez daudela sentimenduak, baina sentimenduak eutia derrigorrezkoa da. Ez ba, olarizuk komentatzen zaintza hori, empatia bat, ez da egit, beste pertsonakiko komunikazioa. Beti da asko zede osasuntzuagoa, gauzak hitz egitea, komunikazio egotea jendearekin, edo zein zentzutan, eta ez gara ezertaz eskutatu behar. Oso gutxi komunikatzea. Kriston gutxi da, super heavy. Kriston arazua da, komunikazioakin.
Es que da super heavy, tal, lotxa ematen du, eta ni izan naizela, en plan, como super betidanik, en plan, lo, pues me gusta esto, esto no, en plan, y es como batxutan, es como, me corta el rollo, y os, pues te jodes, que te voy a contar, no me conoces de nada, en plan, ¿qué pretendes? No la salduko dizut, ¿eh? Claro, zer behar duen, o sea, ¿qué pretendes? Zare sozialekin, ligatzeko aplikazioekin, zelan moldatzen zarete, zer nolako esperientzia daukazue, nola bizi duzue hori? Nik azkenean nire aurreko bikotea bai ezagutzen nula bistaz adibidez, eta Tinderren ingen un match, gero desegin zidan matcha. Eta gero ja itzegin gen... Drama. Bai, pexkat. Eta gero ja hasi ginen izketan ja normal, eta gero, baina bueno, gero ere ezagutzen jendea oso majoa, pues batzuekin eukide eterlazio esporadiko bat, beste batzuekin lagunak. Eta erresa zaizu aplikazioa erabiltzea? Neri, bai, gaina da oso jendea ezagutu. Super dinamiko. Tintzera. Kontua da, dala beltza o txurilla, ez? Si o no. Eta gantz daituzu hor gris pila bat, da igual pertsona bat ezautezunean, taberna daten berdin du, bos minutu nitzeiten, lortzeituzuna, baina, bueno, hortako inda dao. Nik badauka Tinder gaur egun, neskalaguna dut, Tinderen ezagutu nun, urte bat daramagu, eta gaur egun, erabiltzen dugu Tinder, ba, bera Gasteizera etorri da nirekin bizitzera, orduan, jende ezagutzeko eta horrela, baina ni batzutan erabiltzen dugu, en plan, a ver quién me da match, a ver quién no sé qué, en plan, gero es por cotilleo, en plan, berarekin ikusten dut gainera, eta es por cotilleo, y es como, yo qué sé, qué poco sano, ¿no? En plan, todo el día pendiente de a quién le gusta, ¿no? Basten egiten teknologia elkartzen denean sexuarekin, teknologia eta sexuaren uztarketa horri, sex tech esaten zaiola. Ze irudikatzen duzu multzo horretan, zer sartuko zenukete? Bai, sexua eta teknologiaren gurutze bide horretan. Ba, ni hori. Ni jostailua, ez? Eh? Bueno, hombre, segun ze jostailu. Claro, es que batzuk dire elektrikoak. Claro, es que tu da zudako zu jostailu batzuk. Bai, ni da kata biz jostailu bat, kontrolatzen dela mobiletik, da satisfaierrena, eta da gauza bat, da kana sartzeko vaginan eta klitorizan. Oain Spotify tabla daude, pues hori, historia teori, joder. Erotikoak. Entzunak direnak. Bai, dago hor aplikazioaren barruan dago opzioa. Eta nik ez hori erabili, porque oain dela gutxi jarrituzte gazteleraz, baina lehen oso den ingles, ez da nik inglesa. Pues ya, por el diccionari. Tasti! Eta ordundoa vibratzen historioakin, edo abestiakin aldezu egin, edo aldezu egin zuen. Abestiarekin, ai, madre mía. Personalizau, vibrazioak. Un listening, literal. Te corres con un listening. Increíble. Antxe, festa, azterketan dago txarruak. Osea, acaba el polvo y te dan el first, literal. Oie? Es que hain da zaudan sexua azkenean, que es que edozein gauza egin daiteke. Eta edozein gauza asmatu daiteke sexua izateko ere bai. Eri egia esan, bikotean ez ditut erabili, bueno, igual nahi zoit. Baina bakarrik beti erabiltzen dut. Ara, ere. Edo mambo, edo... Zer da mambo? Este es de ser probatu. La satisfayer más modukua, pero es como la versión Pokémon evolucionada. Sucionador de clítoris. O sea... Eta, no sé, ni gutxen ez iristen naiz orgasmo batera, pertsona batekin... En dos segundos, si quieres, literal, bai. Ariketa bat egin nahiko nuke zuekin. Telefonoak hor baldin baditu zue, ikusiko dugu, pelikuletan, nola irudikatzen zuten sexua teknologiari lotuta edo sexua etorkizunean. Vale. La mujer con la que salgo, Samantha, es un sistema operativo. ¿Estás saliendo con uno ese y qué tal? Me siento muy unido a ella. Cuando hablo con ella, noto como que está conmigo. Relájate. Empezamos dentro de unos segundos. ¿Empezamos qué? La relación sexual, claro. ¿Perdido contacto? ¿Contacto? Si todavía ni te he tocado. ¿Pero no querías hacer el amor? Mira, Huxley, ¿qué tal si lo hacemos a la antigua? ¿Qué? ¡Qué asco! ¿Te refieres a la transfusión de fluido? Se la cuadro, Peguiak. Mira, tú seis quizuen. Ya. Es que... ¿Ser qué mandizue arreta un dien? Cascuac, jarte de ituenian. Cascuac. Entonces, ando en plan... ¿Transfusión de fluidos? ¿Transfusión de fluidos? Orla igual eré... ¿Cuánto cobar, Orla, eh? Noiz bait. Zuk uste? Espero esetz, Espero esetz, baina gira da gizartea gero esetan individualista goa dela. Ba, nire ez leizetak egitea txarra irudituko, eh? Bueno. Zuk bakarrik zaude, zure pelikula montatuta, literalki... Niri pena ematen dit pizkat, en plan, como... No sé. Zer?
En plan, ikustea, en plan, irudi hori, que de los cascos... Ai, niri ez. Arremana... Bai, ez? Ez, a ber, ez que niri iruditzen zait beste aukera bat. Osa, ez dut ikusten como modu bakarra bai. Bai, bada beste alko, hori da bai. Beste modu bat. Nola irudikatzen dituzue etorkizuneko harremanak? Zenbat jenderekin, ze kompromiso maiarekin, leialtasunak... Zer esan nahi du? Gizarte o harreman ereduak aldatzen aidea, ja. Pareja monotono... monogamo. Monotono ere bai. Monotonia hortan pareja monogamo batekin ibili, eta iristea momentua, konturatzea, bueno, esperientza gehiago berditut, eta lagatzia. Eta hori bizitza eredu horta guazela, eta nik uste dute ikuste dula gure inguruan. Garai batean horri esaten zitaion konpromesua. Ja, baina ezke, nire zerren nago pizka bat gai honekin, ze jende handia ja entzuten duzu hitz egiten gutaz, en plan, gazteotaz, eta beti izaten duten plan, ja no tenéis compromiso por nada, no tenéis respeto por nada, ezke agian zuen definizioa, osea, izen hoien definizioa aldatu egin da, osea, compromisoa ja ez da beti egongo naiz zurekin, amaikai, ukiko ditugu, osea, agian gure compromisoa, gu pautatu digutugu, gu hitz egin dugu, zein da nahi dugun lealtasuna, en plan, guretzat lealtasuna da, maitatzea, errespetatzea, komunikatzea, baina agian ez da konpromisu falta bat beste bate, pertsona batekin musukatzea, adibidez. Nik uste dut gaur egungo kontzeptua ardura afektiboa dala, ez? Hori da. Bain, modan da ona. Eta zuk esatezun bezala, gauzak eitzeitia, gure harremanetan komunikazioa ardaz nagusi izatea, eta komunikazio horren bitartez, jakitia noaino jun gaitezken, noaino ez, eta batez ere beste pertsonengan pentsatu. Egia da gaur egun, daukagula como fijazio bat con el poliamor, en plan, es que toxikoa da, seguero, no sé qué, y es como, joder, la monogamia, en plan, gaur egun, es como, joder, benetan geratuko gara begiratzen hau, cuando llevamos toda la vida viviendo esta mierda. Bakoitzak ikusi behar du zer egiten dion berari ondo. Hori da, osea, ez dago bide bakarra maitatzeko. Bai, eta pertsona bakoitza mundu bat da, eta erlazio bakoitza mundu bat da, baita ere. Aber, argi eta argi dago, gaudela duela ez dakitzen bat urte baino asko zer hobeto, eta gure ideia behintzat dela gure ondorengoak egotea gu baino hobeto, ez? Aber, hori lortzen dugun. Bai, argi, Ander, Julen eta Larizo, eskerrik asko. Zuri. Super gustora, egon naiz. Lazer bat. Nire bai. Bai, egia zanda bai. Sexuaz, geroz eta gehiago hitz egiten dugu, eta hala ere, sexu heziketan lana dugu aurretik. Gaur, entzun dugunaren arabera, pornografiak eskola izaten jarraitzen du. Azaldu digute, komunikazioa oinarria da. Sexuan, norekin, noiz eta non baino, zentruan daude konsentimendua, plazerra eta desira. Teknologiak aurrera egin du bai, baina jarraitzen du osagarri bat izaten. Gorputza, haragia eta batez ere azala dira importanteak topaketa sexualetan. Konpromesuaren esanahia belaunaldiz belaunaldi aldatzen joan da. Konpromesuarekin batera beste kontzeptu bat mai gainean, ardura afektiboa. Sexuaz eta harremanetaz ari garenean ezinbestekoa. Gaur sexua. Tabiar zer.